Tolosaldeko talde bat, Tolosatik Belgradora, 300-400 errefuxiatuentzat neguko arropa eramatera. 6 lagun, 2 furgoneta, 5.000 kilometro. Arropa bilketa, ostirala 27, larumata 28, Tolosako San Francisco Elizako askupetan. Pertsona helduentzat, hotzetik babesteko balioko duen arropa. Eta gasoila eta peajeak pagatzeko diru laguntza. Guztion artean zerbait lortzeko, zure premia daukagulako. Mila esker, espero zaituztegu.